Gaur hemen gaude etxegabetze bat geldiarazteko. Emakume bat etxegabetu nahi dute eta bere 5 seme-alabak ere bai, horietako 3 adin txikikoak, eta era berean emakume hau genero indarkeriaren biktima da. Sindikatuak orain arte lana egin du etxegabetze hau geldiarazteko legearen bidetik eta bar, eta ez dugu ezer lortu. Gaur-gaurkoz instituzioek eskaini dioten alternatiba bakarra da egun batzuk ziurtatuta izatea hotel bateko logela batean, baina gure uste sindikatu moduan eta beraren ustez ere hori ez da kalitatezko alternatiba bat, ez da ezer egonkorra, adingabeak ditu eta gainera oso epe motzeko alternatiba bat da. Beraz, hemen gaude ea lortzen dugun etxegabetze hau gelditzea. Negoziatzen aritu gara udalarekin eta momentuz ez duela baliabiderik berari emateko esan bezala. Eskaini dioten baliabide edo alternatiba bakarra da egun batzuk ziurtatuta izatea hotel batean. Eta hortik aurrera ez luke jakingo ze gertatuko litzateken, beraz hori onartzeare ez zaigu iruditzen kalitatezko alternatiba bat. Todavía hay una fecha, habrá próxima fecha, seguiremos haciendo todo lo que podamos desde el Sindicato de Vivienda para que no llegue esa fecha, pero en caso de que llegue estaremos de nuevo aquí y haremos todo lo posible como hoy para pararlo de nuevo, porque solo la organización, solo apoyándonos podemos conseguirlo. Muchas gracias una vez más a todos los que habéis venido. Muchas gracias.